Mikel Odriozola, Zumaiarra, baino jatetxia dakak, orgi jatetxia zehazki Ultzamako baiaran, ezta? Ultzamako baiaran, Litzasoko herrian, bai. Hori dek, baino gaur etorri da bea maskaradakua jakiak prestatzea, ezta? Hori da, bai. Maskaradekin egititu kolaborazio eta bere produktu ere asko erabiltzet. Eta horiek presentatzea gatoz. Beitu, ze kalitatezko janariak hau, Reino Gourmeteko, Naparrako kalitatezko jakiak, ezta? Hori da. Garriek hemen arroza... Arroza, gatza, olioa, danetik handao. Naparroan danetiak azue, haude xamena hor jatetxe bat eukitzia, Bertakua eta kalidadekua, bai, ondo da. Ona. Zuk esan dezu, Lizazon dakazula jatetxia, ze gauza eskantzeitu zuen jatetxian? Bueno, gu azkenean saiatzea temporadako produktua ibiltzea eta agertukua, ez? Saiatzen ez gehien bat hor Naparroko produktua ibiltzea, kalidadekua, eta gero gehien bat espezializitago dena da perretxiko asuntuekin. Naparru neon da, Orgi, Lizazon dago, Ultzamako baiaran, eta, parke mikologikoa dago, eta ontsuak eta ere asko ateatzea. Eta udazken aldea beti, urte guztian zehar izate dugu perretxikoak indako platera, baina udazken aldea beti egiten dugu menu mikologiko bat, dirala danak 5 platero izatea, dana perretxikoak indako... hori interesgarriak, eta esan dek, menu bat, 5 plater, danak perretxikoen batekin, perretxiko desberdinak? Saiatzea beti desberdina esaten, gero azkenean, temporada zigu nola diguan, gehiago izatea, gutxu izatea, eta aldatzen jutea, bai. Eta ez aiak adibidez 5 platero egiten, nola hasiko izan, zerrekin azteiz, aurrengo platerra? Lehen gurtian egin genuna, lehenengo platera zan, ensalada bat, azpilan patata konfitatu basekan, eta gero lengua de baka deitzen diogun perretxiko bat, konfitatuta, baja temperatura, frutu lehorran binarreta batekin. Lengua de baka, nik ikustezka hori da berezia, zeba, da perretxikoetan azpian, perretxiko txapelan azpian, dana dazka puntitua bezala, eta mateu behian mingaina dala. Bai, hori da. Bale, horrekin azteko, gero, bigarren platera perretxiko, Ez que guain buruzen ez dani akordatzen, baina, beste bat urte guztian zehar egite duna, eta gaina horrek maskaradakin relazioa daka, ite da, eosein perretxiko ginilike, baina gehienetan ite dugu ontsuakin. Ontsuak salteatzen dugu normal, ez? Tipula pixkatekin, dabotzi pixkatekin, da hori jadako listo. Eta bol batian jartzen dugu, base batian patata krema bat. Eta eskautzeten momentuan, hartzen dugu irugilarra, maskaradako irugilarra hartzen dugu, saltaire gota, irugilar horrekin ontsua saltatzen dugu, gelditzea panzeta pixak krujente bezala, hori jartzen dugu gainean pare bat arrautza baja temperaturan eginak, ajo negro pixka bat gainean, eta gero ontxo txapela gordinikan, moztuta fin-finak karpatxo bezala. Ze gauza honek. Eta hori urte guztian aukitze du platero hori osaiatzea, eta asko gustatzen zaio jendia. Ez que era erraek, onjo hon bat, mendiko zaporia, geho patata txikia, arrautza gorringo bat, éxito. Produktu horiekin txarreitea, komplikado. Gatza pixka botako zioten ben saldai edo ez? Nik gustatzen pixkat bukaera botatzea, bestela igual resultagoen fuerte gilditzea eta. Ados, geho ikutuko bat emango zio, azen inkutuan. Oso ondo. Hori aia isetzen, honea botatzen hasiko nago, ezta? Hoitek, bota nahi bat bautzi jaia, tipula pixkat. Bikain, txon pixkat, harrapatuko jaten mendikan. A ber, eta ik, saldu ire herria, o saldu Lizazo alde hori, o zele area junezkeo, iretxea jan aparte, gauza asko zedo egiteko. Gauza asko daude ez, baina batez ere mendila ez, jendia gustatzakona, eta hor dago horriko aristila, jatetxen izena hortikan dator. Eta hori prestatuta dagoen aristi polit bada, paseatzeko bere bidetxua da askoanak, eta oso komodua da, bai aurrekin juteko, bai adaptatuta dago, apartan daukazu parkin bat, eta... Zemuz gaurko aurtengo udan, jendia moitu alda, gutxi jo, baina zehose bai, nola izan dek? Nahiko ondo moitzen nahi da, nahiko ondo moitzen nahi da. Eskenean jendia ni uste pixka bilatzen nahi dela, hori ez, leku pixka zabalauak, lasaiauak, ez, eta, leku horiek hori eskintzen du, ez. Bai. Eta hi, adibidez, Zumaiarra izan da, nolatan angaldua ez, segerta? Hori bizitzako historiak, nik Donostin ikasi nun, eta ero, jatetxe askotan ibilneiz ikasten da hori, batea eta bestea. Eta, azkenean ni lehen Naparroko neska batekin ateatzen nintzen, eta, geure proiektua... Basitxon zozo. Eta gure proiektua nahi genuen montatu. Eta hasi ginen, poliki, eta ja 14 urte egitea. Datorren hilean. Adenbora orduan, ez da? Eta esan dek, jatetxe askotan ibilitakoa izela, ze jatetxetan nun ibilia? Ikasita ero praktika egiten nintzen lehendabizi hartzaken urte bete, handikan zuberoa jo nintzen.
Zuberatik lagun bat egin nuen japonesa, eta egin japonea 3 hilabete, handikan bullira botatu nintzen. Gorenian ibilia izi, Gero zuberoan 4 urte hor ja lanian hon nintzen. Vale. Handikan Galizira jo nintzen, Deporrekin, Deporre futbol ekipoekin. Behaien sukaldari edo? Bai, behaien sukaldari, bai. Ostras! Eta ze zituen jetxiko urte hortan, no? Ez, urte honena. Urte honena. Superdeportan urte hartan. Euskal janaria emanio nahi egin, Hombre, claro, bai. Gauza ona. Entzena hori orduan euskalduna zan, ibilita. Aceite guan bazkaltze bat, kuriositate, ze dieta ite ziren. Oso, futbolista guzu zenian ez ginen ematen, Bereik da zeukaten komplejo handi bazan, eta zeukaten bai jatetxe bat gastronomikoa, ez? Eta gero banketiak eta bodak eta ematen zituen beste bat. Eta guk gehien bat gastronomikoa bai. Ni areako nintzen, zuberan egin nuen lagun batekin, izan zen Espainiko sukaldaritzako txapelduna, eta ari eman zioten proiektua, eta ni laguntzen jo nintzen. Eta bueno, oso esperientzi politia, zentzen oso politia. Arki. Beitu ze gauza ona, beitu mengo sukaldari asko munduan zehar ibiltzeituk, baina azkenian Euskal Herria etorri eta bertan jatetxe irikizea produktu honenak hemen bilatze izki jau, Eta zeo be, maskara da gaina, maskara dako bea da I+D-ko pertsona bat esango genuen. Bueno, nik azkenean behaien produktu ebiltzet, eta bertakoekin oso relazionak, eta laguntze bai alkarri ideiak eta gauzak, eta konpartitzen. Eta ire sukalde mota zerdek, arztak bullita horren antzekua, edo gehiago tradizionala, o ikutu berezik emateizkiok? Bueno, sukalde tradizionalak, baina beti saiatzea dituk ikutu pixkat modernua ematia, eta batez ere, basia lehengo sukaldaritzarena, baina teknikak eta gaur egunean dauden teknika berriak eta ibiltzen. Vale, eta gero esan dek ere bai Japon aldean, da beste eta espezialdetikan, da hor nola ibiltzea, izartze izkiok ere bai gauza berezik, o jendiak gauza tradizional Bueno, beti saiatzen nago. Azkenean horgi oso jate txikiak eta oso dinamikoak, ez? Eta karta basio, baina beti gustatzea beti produktua temporadakua, eta beti gauza desberdinak jartzen, ez? Eta beti teso bat ikutu kanpoko bai. Batez ere, ni Japon asko inpatatu zikan, hango sukaldatzeko erak. Eta raia manejatzeko era, eta dadakaten errespetua produktua, ez? Eta beti, arrai gordinakin eta horrela gauzakin, beti, guain egaluzia eta hemen da hola, gauzak gordina, no? Arrai gordina